Naiz irratian, bigarren kafea. Egunon guztiei eta ongi etorri bigarren kafera. Bat bat bi larrialdi badaukagu. Urtero, otsailaren 11ean, bat bi larrialdi zerbitzuen eguna edo bat bi eguna ospatzen dugu. Europar Batasuneko herritarren artean bat bi larrialdi zenbakiaren erabilera egokia sustatzea du helburu. Eta zergatik gaur, urteko bigarren hilabeteko 11. eguna delako. Eta nola ospatuko dute langileek gaur? Beti bezala lan eginez. Eguneko 24 orduetan, urteko egun guztietan ematen duelako zerbitzua telefono zenbaki honek, salbuespenik gabe. 1981ean sortu bazen ere, 2008an Europako Parlamentuak ondorioztatu zuen Europar Batasuneko biztanleen 22% baino etzekiela, Europa mailan larrialdiko zenbaki komunitarioa erabiltzen zela. Horregatik sortu zuten egun hau. Uste duzu, Vatikano hiritik bat bira deitzen dutela noizbait edo zuzenean ja jainkoarekin harremanetan jartzen dira eta zuzenean jainkoarekin. Begira, gaurko egunez uko egin zion Ratzinger aita santuak bere rolari. Gertakaria nahiko harrigarria izan zen, izan ere 6 mendetan etzen horrelakorik gertatu. Gregorio 12. geroztik. Bere jarrera ultra-ortodoxoengatik kargura iritsi aurretik ezaguna zen teologo alemaniarra. Bere azalpena zera izan zen. Bere ministerioa gauzatzeko indarra falta zitzaiola. Orduan, 85 urte zituen eta 2022ko azken egunean hil zen 85 urterekin. Bere erretiratzea benetakoa izan zen. Ratzingerrek emeritu zenetik ia etzuelako eskuartu eta Eliza Katolikoa gainera beste profil baten eskuetan jarri zelako Jorge Bergoglio Frantzisko aita santuarekin. Hil aurretik barkamena eskatu zuen Alemanian adingabei egindako sexu abuzuei buruzko txosten bat zabaldu ondoren. Txosten horretan Munitzeko hartzapezpiku izan zen garaian jakinaren gainean zegoela leporatzen zioten. Eta bat biaren eguna denez, esan beharra daukagu, mota ugaritako gertakarientzat balio duela zenbakiak baita eraso homofobo bat pairatu baduzu ere. Horrelako kasuetarako beste telefono zerbitzu batzuk dauden arren bat bira deituta lagun zaitzakete. Eta hortxe, urrengo lotura. Izan ere, gaurko egunez 1954ean LGTBI kolektiboko jende ugari hartuko zituen konzentrazio eremua ireki zuten Kanariar uharteetan. Fuerteventurako aireportua abandonatuan kokatu zuten Tefia herrian. Ez zituzten soilik homosexualak atxiki nekazaritza kolonia hartan, alfer eta gaizkilen legeak aurreikusten zituen beste kategoriatako jendea ere eraman zuten ara. Lan behartuak, jipoiak, funtzionarioekin janari truk prostituitzerainoko muturreko gosea, bizi baldintzak oso gogorrak ziren. Homosexualitatea legez debekatuko zuen frankismoak hurrengo urtean, eta entzun hau, 1976 arte edukiz zuten irekita eremu hori. Kartzela, arrotasunez dioz nik ez dut nahi normala izan, sentitu eskiez, pentsa eleste, buruak bihontzak behar duegan, zer gaitik bizi beste nahietan, izan gaitezen ordera garena, dantzatu aske. Ez ziren garai errazak handik urte gutxira, 1973ko gaurko egunez Adela Ibabe Ortueta hiltzen. Edo beste batera esan da, heriotzara kondenatu zuten. Aramaion jaioa ikastolako andereñoa izan zen Adela. Arrasaten, 1970ko hamarkadaren amaieran eta 1970koaren hasieran. 1973an ezkongabezela haurdun geratu zen Adela eta abortatzea legez kanpoka zen arren abortatzea erabaki zuen. Ebakuntza Frantziatik etorritako mediku batek egin behar izan zion Irungo etxebizitza batean. Bertan gaua igaro eta gero itzuli zen Adela Debagoienara.
Baina txarto sentitzen zenez, eraman egin zuten Arrasateko ospitalera. Eskualdeko medikuek baieztatu zuten emakumeak barne odoljarioa zuela eta larri zegoela. Ambulantzian bidali zuten Gurutzetako ospitalera, baina ordu gutxira hil zen. 1973ko otsaiaren 11 zen. Zure antzera Eskerrak ordutik gauzak zertxo baita aldatu diren, bai lege aldetik eta baita zientzia aldetik ere. Gaur, otsaiak 11 emakume eta neska zientzialarien nazioarteko eguna da, 2015etik ospatzen dugu egun hau. Egun honen helburu nagusia da emakumeek eta neskek zientziaren eta teknologiaren munduan parte hartze eta inklusio handigoa izatea. Horrela, genero arrakala haustea. Egoerari buelta emateko garrantzitsua da desberdintasun estrukturalak identifikatu eta horien inguran hausnartzea. Erreferentean hitz, hurbil eta errealak erakustea eta ekosistemako eragile guztien erantzukizun partekatua azpimarratzea. Hartu eskua, egin utzi lekua, ikus senti gure naia. Apur nuntxi arkua, hau da gure patua, ikus senti gure naia. Moztu ditzagun ertzak, emandako ezetzak, ireki aldeak. Aukera baten entzat, mugari gabe behintzat, argitu ametsa. Hemen topatu dut beste efemeride potolo bat. 1980ko otsaiaren 11ean Nelson Mandela kartzelatik atera zuten 27 urteren ondoren, eta bere ibilbide politiko askatasunean jarraitu zuen. 274 presoa Hego Afrikako presidente izatera igaro zen 1984ean, eta gainera bakearen Nobel sariduna izan zen, lege segregazionistak indargabetu zituelako. Lurmutur hirian jendetza zuen zai eta beraiei zuzendu zitzaien. Gaur egun, Hego Afrikar gehienek, beltzek zein zuriek onartzen dute apartheidak ez duela etorkizunik. Gure ekintza bateratu eta erabakigarriaren bidez amaitu behar dugu. Herrialde osoan bakea eta segurtasuna eraikitzeko. Erresistentzia kolektiboak eta gure erakundeak eta herriak egindako gainerako ekintzek demokrazia sartzera baino ezin dute ekarri. Arnaz infekzio luze bat izan ondoren Nelson Mandela 2013ko abenduaren 5ean hil zen, 95 urte zituela. Bere etxean zendu zen Johannesburgon bere familia zinguraturik. Jacob Zuma, presidente Hego Afrikarrak, bere heriozaren berri eman zuen telebistan. Kartzelan zela, zenbat negar, zenbat osti, zenbat urte. Orain zaindari, beroien bihurtu dute, berak gidari, aintzako hartu izan balute. Nelson Mandela, kartzelan zela, zenbat negar, zenbat osti, zenbat urte. Orain zaindari, beroien bihurtu dute, berak gidari. Eneko gaur, otsaiak 11 da, beraz, ofizialki inoterekin matrak ematen utziko diazo? Oain ja, era ofizialean. Bai, aste honetan bai. Bihar ospatuko dugu ostegun gizena Tolosan, baina festa giroa Euskal Herriko beste txoko batzuetan ere nabarituko da. Bihar 12etan txupinazo izango da Tolosako plaza zerretik, eta antxe izango gara kontatzeko guztia. Iker Ibarluzeak dio ez duela euririk egingo, baina, ikusiko dugu ea egia den. Txupinazo ofiziala bihar izango da bai, baina gaur gauean txupinazo alternatiboa izan hori da. Festarako jendeak, badakitzu, seguleko presa izaten du normalen. Hernanin, antxe plantatu nitzan itabernatarin, balantzak ajitsi nitzen trenetik hernanin, antxe plantatu nitzan itabernatarin. Ai, freskatu nahi nunik, ai, leporaino busti. Ai, freskatu nahi nunik, ai, leporaino busti. Morrosko bat topatu nun tabernan barrena, kemena jasotan ikitzei nioan aurrena. Morrosko bat topatu nun tabernan. Baina, Goiuri, guk festagin aurretik lan egin behar dugu, Bai.
gaur gure elkarrizketa akustikoetan Miruako kideak izango ditugu. Miruenea diskoa duela hilabete batzuk estreinatu zuten eta harrera nola bizi izan duten jakin nahi dugu. Abestu ere, abestuko digute, beraz gu pox-poxik Malentxo Makin eta Maitanerekin. Baina ez dira gurean izango ditugun musikari bakarrak. Abran Kupeirorekin hitz egingo dugu, galegoz gainera. Bueno, bera galegoz eta gu euskaraz, baina saiatuko gara elkar ulertzen. Moldatuko gara ziur duela urte batzuk gurera etorri zen folk jaialdi baten atarian eta gaur berriro izango da gurean. Doinuetatik aratago sekzioaren atal berri bat eskainiko digu Gartxotun zain letonak. Eta beti bezala maite dutekin hasiko dugu saioa, ez pentsa. Bai. Kontu gehiago izango ditugu ziur otsaiak 11 ditu eta asteazkena da. Ongi etorri guztioi bigarren kafera. Zuekin, Eneko, Iturbe, Otamendi, Melokotoia. Egunon. Eta zuekin Xabi Arrieta. Xabi, ez ditut ikasi zure abizenak oraindik. Arrieta González. Osa da. Bueno, eta ni hemen egunero bezala. Goiurez izaren dia nauzue. Egunon entzule baita zuri ere, eta ongi etorri bigarren kafera. Bigarren kafearen 1126. saiora, otsaiak 11 ditu eta goizak 10:21. Mila kalore, ailerelelea, zuei ore, ailerelelea. Esan bezala festa giroan gaude badakizue bigarren kafea Tolosako estudio batetik egiten dugula, eta beraz bihar inauteriak ofizialki hasiko direnez, orduri xamar gaude. Eta bai, txatean idatzi dute ongi etorri, Xabi Arrieta, Goiuri, gaur ere mutil guapo ez inguratuta, aizo, Gorka. Hoi sortea zuri da, Goiuri. Hoi sortan erea, eta baita Gorkarena, ze Gorkari gure gobidatu guztia gustatzen zaizkio, eta eguna alaitzen diogu. Gizue, maite dutak elkarra banatzen hasten garela beti, egunero, da gure erritua bihurtu dela, eta Xabi, prestatu duzu zure maite duta, badakizu zer elkar banatu gurekin? Bai, noski, gaur bai. Venga, gaur prestatuta. Sondo, bota. Gaur, kontua da, alarma ordu baino lehenago esnatu nezela. Bale, eta gustatzen zaizu sentsazio hori? Bai, zerbait pasako dan seinale. Bai. Ez da oikoa, lehenago esnatzea, baina gaur bai. Eta hor tripan ditut, hor tximeletak. Tximeleta dazkazu. Agian ez da izango inauterien... Oida, inauterien gatik da? Ez. Ez? Badago gauza bat, niretako intzat garrantzitsuagoa inauteriak bihar hasten dira. Ni egunez egun jaten naiz. Claro, vale, gaur astazkena da, bai. Eta gaur gauean derbia dago. Kopako finalerdiak, eta... Karo, horrek ezin zu faltatu. Ostegun izenakin nahiko ez, eta bi ekintza batera.
Eta horregatik zaude urduri? Bai, A ber, nola ospatuko dezu? O, zein da plana? lehenengo klasea, Bai? baina gero ja... Bueno, nahiko ondo, klasera Bai, joatea, bai. nahiko ondo. Ziur, Joan behar da. bai, norbaitek, agian, esango dola, ez, gaur Ez, ez. egun handia futbolari dagokionez, enaiz joango. Ez. Deskantzatu behar da, jo klasea. Vale, joango zara, garrantzitsua, oso ondo, bai, posten naiz. Eta gero ja, ez dakit, kanpoan afaldu, eta dena ondo ateatzen bada, txupinazo alternatibura joateko aukera dago. Eta gainea, kriston adrenalinarekin. Horia. Sekulako plana, eneko zeirutu zaizu. Desde luego, bai. Gainera gaur, Xabitani klaseki egea, Bai? Hoi da, esan ez beharra diogu dago. kontatu bai. entzulei. eta gure klasean badago pikea, ze badaude atletik zale batzuk. Badaude? Eta, bai, osea, Gipuzko, guk Donostian ikasten dugu, orduan suposatu ezakezua gehiengoak gipuzkorrak dira, baina ez, badaude, gipuzkorrak atletik zaleak direnak, bai, egongo dira. Eta bizkaitarrak ere baditugu. Beraz, badago nahiko pike handi xamarra klasean. Xarma du gure klaseak, kolako bai, egunak azken- gerturatzen direnean. Azken egun hauek urduri nabarituen ni jendea. Hace lotxagabeak. el camino y no pude recordar el camino pa mi casa. Hoy me vuelve. Bueno, eta guzti honetan, zer da maite duzu da? Maite duzu derria dagoela, maite duzu esnatu zarela goiz, Sentsazio hori. dena, sentsazio hori. Urduritasun hori. Tximeleta horiek. Zerbait pasako dena sinalea. Ze ona, hori oso da. Ven subiendo, que no le vamos a bajar. Sube tú para la montaña. Eneko eta zuk, zer maite duzu? Bueno, lehenik eta behin, esan nahet, hemen azken egun hauetan askotan esaten diate, eneko, melokotoia, zizurkil, ez dakize. Kontun hartu, zizurkilgo festetan melokotoiak ekarreko ditutela, bakoitzan zat bat. Bale, txoin eizia zizurkilgo festak. Josu, Abenduan ez dut uste? Iraian, bai. Bale. Arantzazuko amar ginen. Oso ondo. Bai, Baina guk maitasun osoz esaten dugu, zu Bai, bai. melokotoi bat zarela, Bai, badakit. maitasun osoz egiten Eta nik ditugu ere maitasun txantxak. osoz ekarriko ditut melokotoiak. Ze bai, zizurkildarra da eneko, baina bihar festa bete-betean egongo da Tolosantze, txupinazora bidaliko zaitugu. Bai, hori da. Prest zaude? Bai, Ez dago beste aukerarik, prest egon behar duzu bai edo, bai. Bai, ez dago, hori da, ez dago beste aukerarik. Bueno, Xabi bidaliko dugu zurekin, Ados. hasiera batean kamarografo bezala, baina agian Xabi bizkartzain papera egin bergo duzu. Eneko babesteko. Eneko ondo modatzen da. Ondo modatzen da. Saltxatan ondo moitzea. Bai, egia da ni festak girotan ondo muitzen naiz. En el monte hoy se rompe, desde que sale el sol hasta que se esconde. En el monte hoy se rompe. Si ando como Txero, baina zure maite duta melokotoiak ziren? Ez. Ados. Ez besterik gabe esan dut. Nere maite duta da, bueno, hau nik ustet Euskal Herriaren, Euskal Herrian egongo zela kezka hau, eta kezka zen eneko zertaz mozortuko zen. Bai, deitu digu... Misteriona. Euskitzek, Xaber Euskitzek, Bai. deitu dugu, galdezka, hemen hau... frontoietan hau ari da komentatzen jendea, Bai. eneko iturre zertaz mozortuko den. Urkulluk ere deitu digu. Urkulluk esan digu, bai, egin bertzutela horrela larrialdiko maila, gai horren inguruan aritzeko, bai. Asironek ere deitu du, eta esan du, beste gauza batzuk dauzkala buruan, baina argitu nahi zuela zure mozorraren kontua. Bai, jakin atzo gauean erabaki zela, mozorroa Erabaki zen? erabaki zen. Zuk edo ingurukoak. Denon arten. Noski. Batzarra. Eta erabaki izan zen bakoitzak nahi duen bezala mozorrotzea. Ara, Nahiko simplea, baino originaltasuna ekarriko duena pertsona bakoitzarentzat. Adibidez, nik arrantzalez junguniz. arrantzalez mozorrotuko zara. Bai, Eta hori da. badaukazu mozorroa prest, edo orain ideia eduki zenuen atzo, eta orain prestatu egin behar da mozorroa. Hori da, orain prestatzen hasiko naiz. Vale. Orduan, ez da egongo zure laguntaldean koherentziarik. Hau da, zu Bai. arrantzalezoaz, eta joan daiteke beste norbait
Bai. ez dakit, Lady Gagataz mozorrotuta. Bai, edo ez dakit otako pertsona. Oie, ona da, Bai, otako ointxe okurritu langilea- zait, baina igual mozorra aldatuko. Otako langilea ez da txarra, Sigo dando palo, vendiendo discos como cuadro Frida Kahlo. El perico es blanco, sí, el tusi racista, no te confundas. Badakizu Iñigo Asensiok herri eta egingo zizula oraintxe bertan, ezta? Berak dio ezin dela mozorroa kontatu, inauterien aurretik. Bueno, baina ben nik Eta uste zuk- pasarian guztik esan dutela bere mozorroa inigok izan ezik. Egia da. Esan zuen ideia bat zuela hemen. Bai, egia da, bai, asarre egongo da zurekin eneko. Bale, behar duzu laguntza, behar duzu inspirazioa, a ber, arrantzale izango zara, baina nongo arrantzalea, edo ze motatako arrantzalea. Arrantzale mota asko daude. Bueno, hori ikusiko dugu, garatuko dugu datorren egunetan. Oraingoz ez dakigu, bakarrikan dakigu arrantzalea, eta jakitxo. Vale. Nahikoa eta gehiagik. Oraingoz. Zer iruditzen zaizu, Xabi? Demora gutxi, asko aurreatzeko. Bai. 3 egun, Lasai, dena kontrolpen da. Nik aitortu behar dizut, gaur erosketa batzuk egiteko asmo dudala, ze igandeko mozorroa prest daukat, baina astelenekoa eta asteartekoa oraindik ez. Claro, eske egun asko dira eta gainera ez dugu errepikatzen. Zuk igandean eta asteartean errepikatu egiten duzu Bai. mozorroa. Eta astelenean mozorrotzen zara edo ez? bai, baita ere. Eta prest daukazu? Astelenekoa igandekoa osateko. Nola? Baina, Wow. igandekoa goindik ez? Karroza batekin aterako zara. Bai. Eta karroza prest dago? Uste ez baiet. Bueno, Jendea ibili da. jende ibili da, pintatzen eta- lanean, bale. Bai. Dakitenek. Zure mozorra ez dago prest. Bukatzea falta. Erosketa batzuk hor. Aizu oso berandu zabiltzate, baino- Oinarria hor dago. Bueno, ja- bada, nahikoa da. Zaperen Bueno, nik bat, onartu behar dut, aurreko urtean, egunen bertan erabakin nula zertaz mozorrotuko nintzen, Bueno, ja, hori ere. Orduan, bueno, egia da gure kuadrian mozorrotzeko fundamentua gutxi dago. Atzo ikusi nuen, gaur barkatuko didazue Tolosa zentrismoa, bihar baita nahiko Tolosarre egongo gara, baina beste gai batzuk ere landuko ditugu, baina gaur ni nahiko Tolosarra jarriko naiz. Atzo ikusi nuen bideo bat joan zirela hemen herriko gazteak elkarrizketatzera esateko, bueno, ikusteko, ja, zer moduz beraien plataformak, eta presaute dauden, eta koreografiak, eta mozorroak, eta neska batek kontatzen zuen, bozketa egin zutela WhatsApp taldean, eta erabaki zutela beraien mozorroa, ez dut esango, beraien mozorroa erabaki zutela, baina mozorroa ez zaiela inorri gustatzen. Ez nuen oso ondo ulertu, ze esan zuen, erabaki zutela bozka bidez, baina ez zaiela inorri gustatzen gaia. Claro, askotan izatea baita, hau graziosoa da, Bai. ez du inorre mozorrotu nahi, baina hau bozkatuko dut. Eta hori ateratzen da, bai, hori gertatu zaio. Bueno, ikusiko ditugu, badakizue Tolosan igandetik aurrera mozorrotzen garela, larun bat gauean ikusten balin badugu, bueno, edo gunean zer norbait mozorrotuta badakigu, Kanpotarra. kanpotarra dela, edo gezurra esan diola norbaitek, ze larun batean Tolosan ez gara mozorrotzen, beraz, bueno, igandetik aurrera ikusiko ditugu mozorro hauek. Zaldiaren lasterrean edo bortxazko bakar dadea. ¡Aupa, Nacho! Eta horrela, gure maite dutak zuekin elkarbanatuta, bagaude prest, eguneko lehenengo gonbidatuari ongi etorria emateko. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. Non hai longo camiño se vou contigo. Se te teño ao meu lado non miro atrás. Miro pra ti e nos teus ollos están todos os soños nos que acougas.
Miro pra ti e nos teus ollos están todos os soños cos que soñar. Gaur gurean, Galiziatik datorren musikari berezi bat ekarri nahi izan dizuegu. Denboran galduta zeuden musika tresnak berreskuratzen dituena. Abraham Kupeiro musikariaz ari gatzaizkizue. Mirasme de reollo en ese Badugu gainera anekdota bitxi bat zuekin partekatzeko, izan ere iazko apirilean La Revuelta telebista saio ezagunean izan zen bere musika tresnak eta haien soinuak erakusten, baina guk beste zerbait azpimarratu nahi dugu. La Revuelta baino lehenago gaurko gonbidatua jadanik hemen izan genuela bigarren kafean, eta gaur nolabait esan da etxera itzuli dela. non hai camiño. Beraz, ongi etorri gurera Abraham Kupeiro. Egunon, Abraham? Egunon, Ondo? bueno, poco a poco. Poco a poco. Bueno, guk pentsatu dugu hemen elkarrizketa nola egingo dugu, ze esan dugu gure gonbidatua Galiziatik datorrela, eta guk galegoa ez dugu menperatzen, eta Abramek euskera ere ez. Ordan guk galdera batzuk prestatu ditugu, Abramek galderak baditu, eta ordan guk galdera euskeraz egingo dugu, eta Abramek galegoz erantzungo du, eta saiatuko gara bikoizten. Orduan, Abraham, vamos con la primera pregunta. Muy bien, oso ondo. Lehenengo galdera, gogoratzen alduzu momentu zehatz bat non txipa piztu zitzaizun musika tresna zarrak ez bakarri jotzeko baizik eta eraikitzeko ere? Sí, lembro perfectamente porque ademais foi unha necesidade que tiven no último ano de carreira no conservatorio, cando estudiaba trompeta moderna, quería ter unha trompeta barroca e non tiña cartos para mercar unha trompeta, entón construín unha cas miñas mans, que tamén foi o meu traballo de investigación final de carreira, e a partir de aí pois puiden construir instrumentos pois eso, antigos. Bueno, kontatu digu Abramek gogoan duela, eta behar batetik hasi zela bera kontserbatorian zegoenean trompeta barroko bat nahi zuela, eta orduan hori lortzeko beharretik hasi zela eraikitzen, eta horrela bideratu zuela gero bere ikasketa prozesua. Beraz, esan dezakegu behar batek sortu zuela gaur egun Abraham Kupeiroren ofizioa. Bagoazen bigarren galderarekin. Zure lehen musika tresna zarra eraikitzean, gehiago izan zen intuizio kontua edo ikerketa sakona? Bueno, o primeiro instrumento foi unha investigación bastante profunda porque os exemplares de trompetas barrocas que se utilizaban pois, para tocar a música de Vivaldi, de Johann Sebastian Bach, pois existían, entón foi riguroso, por así dicilo. Pero o primeiro instrumento que construín así, digamos, o meu buque insignia, o instrumento que máis me representa, que é esa trompeta celta chamada Carnix, foi unha cuestión de intuición, porque non había ningún exemplar que se atopara enteiro, ata que, bueno, construín o meu, e despois, cando apareceu ese enteiro en Francia, medímolo e eran casi que idénticos. Bueno, kontatzen du, Abramek lehenengo eraikuntza hori, lehen musika tresna hori, bai ikerketa sakon baten ondorioz izan zela, bueno, bazaudela horrez, erreferente batzuk, Vivaldi, Johann Sebastian Bach, eta bueno, nahiko rigurosoa, nahiko zehatza izaten saiatu zela, baina orain, berak erabiltzen duen tresna eta bere adierazgarriena dena Abraham Kupeiroren lanean, nahiko intuizioz jaio zela eta guantzela ere egitzen, eta gero ikusi zuela Frantzian ere bazegoela antzekoa zen musika tresna bat. Bueno, oso interesgarria. Guazen hirugarren galderarekin. Tresna bat jotzen ari zarenean, inguruan gertatzen ari dena alde batera utzi eta soinuan bertan kontzentratzen zara, edo burura etortzen zaizu tresna horren atzean dagoen istorio guztia? É unha boa pregunta. Eu creo que o que sí que intento en todo momento percibir o silencio do público ou a euforia. Intento conectarme co público. Hai un momento onde todos eses recursos de historia, de construcción, de aprender a tocar o instrumento, que moitas veces é moi frustrante, sí que siguen, digamos, dentro de ti. Pero cando tocas, xa digamos que podes tocar ben o instrumento, por así decirlo, despois dun proceso de aprendizaxe, no único que estou concentrado é intentar comunicarme ca xente. E a veces
a mellor resposta que che pode dar a xente é un silencio de escoita, non? De que te están escoitando e que ti os estás levando a outros sitios, non? Mais alá do teatro onde te atopes. Ze polita aipatzen digu, bueno, galdera gustatu zaiola, eta hori, Xabi, hori zuri eskerrak, Xabik prestatu ditulako galderak, baina, bueno, aipatzen zigun publikoarekin konektatzen saiatzen dela, isiluneekin eta euforiarekin, eta egia dela instrumento baten ikaskuntza prozesua batzotan frustrantea denez, hori, prozesu hori zure barruan dagoela, ez? Eta konzentratzen zarenean, hori guztia hor dagoela, baina saiatzen dela bereziki jendearekin komunikatzen, erantzun honena isiltasuna dela. Abraham, la mejor respuesta es el silencio de la gente. Asko, muy interesante. Eu coido que sí, porque hai pouco fun a tocar un teatro o día anterior, bueno, fora outro grupo, e dicía o técnico que había ali un señor maior, dice, ahora está todo tan alto de volumen que xa non hai emoción. E é un espacio que necesitamos para que o silencio da xente tamén se escoite, porque o silencio da xente, o sea, non hai nada máis bonito para un ser humano que estés conectando sen dicir nada. Guztiz ados. Komentatu digu, antzela aurreko egun batean, antzoki batera, eta antxe zegoela teknikari bat, gizon heldu bat, eta esan ziola, orain volumena dena dagoela hain altu, ja emoziorik ez dagoela, ez? Eta ez dela, zarata horrekin edo, volumen altu horrekin behintzat konektatzeko hainbeste aukera izaten. Eta ni behintzat ados nago. Guazen laugarren galderarekin. Badago tresnaren bat jotzeak emozionalki gehiago astintzen zaituena besteak baino, eta zergatik? Sí, todos os instrumentos teñen situacións de emoción diferentes. Cando toco o duduk de Armenia, por exemplo, a melancolía está dentro de min. É unha melancolía boa, non é solamente estar triste. Pero cando toco unha fula africana, unha flauta africana, teño unha alegría desbordante. E hai un instrumento, por exemplo, que sí que me pon os pelos de punta, que ademais, a primeira vez que o toquei, deixoume o instrumento unha persona de Tolosa, Gary, que un dos que leva o Tolo Folk, pois é a alboca. A alboca para min é un instrumento que é como se fose unha guitarra eléctrica de hai miles de anos, no sentido de que cando a tocas, ostras, que os pés levántense do chan moi facilmente. Bueno, aipatzen digu Abrahamek, galdetu diogu badagoen tresnaren bat beste baino gehiago emozionatzen duena, eta esaten du tresna bakoitzak eragiten diola nolabait, Armeniako dudokak melankolia ona ekartzen diola, ez tristea, melankolia ona, full afrikarrak edo flauta afrikarrak horrela postasuna, ez, gainezka egiten dion postasuna, baino iaktente jartzen dion tresna alboka dela. Eta aipatu du gainera, alboka ezagutu zuela, Tolo Folk jaialdira etorri zenean, guk horrela ezagutu genuen Abraham, Tolo Folk jaialdiaren aitzagerekin, Garikoitzi Obregateke eta kidek erakutsi ziguten Abrahamen lana, eta begira alboka erakutsi zion Garikoitzek Abrahami, beraz, albokarekin geratzen gara, izu ilusioa egiten digu. Bosgarren galdera. Aurrez egin genizun elkarrizketa batean, esan zenuen gure arbasoen imitatzaile hutsa zarela. Denborarekin esaldi horrek esan nahi bera du zuretzat edo aldatu eginda? Sí, non trocou moito, non cambiou, no senso de que cando digo que son imitador é que eu non me considero unha persona original, no sentido de que o único que fago é recuperar cousas que deixaron os seres humanos en moitas partes do planeta. E penso que gran parte do meu traballo non é meu, simplemente. O sea, sí que teño un esforzo de construir, investigar, de aprender a tocar, pero ao final todas estas chaves que abren portas do pasado non son miñas. E intento, eso sí, leválas ao escenario da mellor forma posible, porque creo que a xente de antes, considero que habería de todo, pero había xente que tiña moita pericia.
Jo, hau lerroburuak oparitzen dizkigunak Abramek, esaten digu ez dela aldatu, ez? Berak esaten duenean imitatzaile hutsa dela, esan nahi duela, bera ez dela originala, ez? Munduko leku desberdinetan gizaki desberdinek utzitako gauzak berreskuratzen dituela, eta lanaren zati bat, badela ikertzea eta hori bai, baina beste zati bat ez dela berea. Azkenean, eta haze esaldi puska utzi digun, iraganeko ateak irekitzen dituzten giltzak ez dira nereak. Haze esaldi puska eta aipatzen du baita ere, antzinako jendeak beste perizia bat zuela baino. Ze polita giltzen metafora hori. Guazen, 6. galderarekin. Inoiz sentitu alduzu entzulek zure lanetik gauza eksotikoa soilik ikusten dutela? Sakoneko alde hori, agian alde batera utzita? Depende o periodista que me faga a entrevista. Neste caso estou moi cómodo, pero, ao final pensas no público. Eu creo que para min o máis especial ou o que máis me gusta como artista ou artesano sonoro é compoñer música. A min gustame moito escribir para orquesta ou para ensembles máis pequenos, pero compoñer melodías que ao final emocionen o público, porque buscar a originalidade pola originalidade creo que non ten sentido. Creo que as cousas deben ser máis sutiles. Ahora está moi de moda mitificar todo. Este último disco de tal isto é unha obra maestra. Eu creo que a función máis grande que temos que facer os músicos é subirnos a un escenario e a persoa que está nunha butaca, emocionala e que durante esa hora e media voi a outros confíns, non ten que estar pensando ou mitificando as cousas, non? Pero sí que é verdade que a parte de composición sempre queda un pouco tapada polos instrumentos tan exóticos que toco. Galdetu diogu, ez? Jendea agian geratzen dela bere emanaldien exotikotasun horrekin, ez? Agian alderdi sakon horretan horri buruz hausnartu gabe, eta aipatzen digu, berari gustatzen zaiola konposatzea dela. Orkestantzat, ensemble txikiagorentzat, baina idaztea eta konposatzea gustatzen zaiola, eta horrekin, idazten duenarekin emozionatzea, ez? Originalitatea bilatzea, originala izateagatik beste arrazoirik gabe ez daukala zentzurik, ez? Gaur egun asko mitifikatzen dela guzti hori, baina berarentzat musikarien egin beharra eta egitekoa dela jendea emozionatzea, ez? Eserita dagoen jende hori antzoki batean emozionatzea. Eta batzuetan, aitortzen du hori bai, geratzen dela tapatuta edo izkutatuta, berak jotzen dituen musikatresna exotiko hoiengatik. Mitifikazioa aipatu du eta 7. galdera egingo dugu. Galiziar mitologiak pixu handia du zure musika munduan. Antzeman aldiozu antzekotasunik euskal mitologiarekin, soinuari edo erritoi dagokionez, zer nabarmenduko zenuke? A ver, son mitoloxías que están baseadas na natureza, non? Polo tanto, estamos moi próximos. Ademais, con a climatoloxía moi parecida, eso fai que nesas noites de inverno, non? De tanta choiva, de tanto tempo adverso, se conten moitas historias. Eu coido que somos povos narradores de historias, que nos gusta ese recollemento, non? E hai moitas figuras que sí que son comuns. Pero a mitoloxía ten unha parte de fantasía, pero tamén unha parte de realidade. E creo que a realidade que ten Euskal Herria máis Galicia é de que as nosas tradicións perviviron ata o século XXI, pero ademais de xeito espontáneo, témolas na nosa vida, na nosa sociedade. Aquí, igual que na vosa terra, é moi fácil ver a xente bailar, facer música. E esas historias, que aínda que pese a súa fragilidade, chegaron ata os nosos días, son tamén ese punto de encontro e ao mesmo tempo é como un carné de identidade de quen somos, non?
Metodologia biak aipatzen digu, bai galiziarra eta euskalduna naturan oinarrituta daudenez, badaudela ez, antzekotasun ugari eta nabarmenduko duela, baita ere klimatologia antzekoa izan da, hainbeste euri eta hainbesteko haize boladak ditugun gau horietan historia asko kontatzen direla, eta ahozkotasun hori asko gustatzen zaiela, bai Galizian eta baita Euskal Herrian ere, eta horrek baduela ez, fantasia puntu hori, baina mitologiak baduela errealitate puntu bat, eta errealitateari dagokionez, bi mitologia hauek badutela zerbait, biziraun dutela, 21. Menderaino, eta bai bietan ikusten dugula jendea dantzan, jendea musika egiten, eta zaurgarritasunaren aurka, eta zaurgarritasun hori izan da ere, iritsi direla ohitura hauek gaur egunera, eta hori badela, batzen gaituen zerbait, nolabait gure nortasunaren identitate karneta, balira bezala. Beraz, hemen badaude antzekotasunak bi herrien artean. Eta 8. galdera. Publikoaren arreta lortzeko, kontzienteki aldentzen zara ohikotik, ala hori zure lanaren ondorio naturala da? Eu intento non ser original, de verdade, o sea, intento que as cousas sean como naturais. Entón, para que sexan naturais teño que traballar moitos pequenos detalles como che dicía, onde aflora a emoción, tocar ao mellor outras dimensións sonoras que non se están utilizando hoxe en día, por exemplo, non? Unha cousa xa é o volumen. Creo que se, por exemplo, xa traballo moito os matices, non? Si que é original e ao mesmo tempo non utilizar instrumentos tan perdidos no tempo, tan antigos, pero utilizo realmente porque me emocionan, non? E teñen, creo, que un discurso sonoro interesante, e aí pode haber parte de algo como, entre comillas, original, pero creo que é consecuencia dun traballo, non estás pensando neso. Realmente eu collo estes instrumentos porque creo que merecen unha segunda oportunidade. Bueno, aipatu dugu ez, antzinako soinuak berreskuratzen dituela Abramek, eta aipatzen digu naturalki ateratzen zaiola hori ez dela, desberdina izateagatik, baizik eta berari interesatzen zaizkiolako soinu hauek, ez? Eta saiatzen dela detaile txikiak lantzen, eta gaur egun erabiltzen ez diren dimentsio sonoro horiek berreskuratzen, ez? Ñabardura txiki guzti horiek lantzen. Egia da, onartzen du, ez? Hain galduta dauden musikatresnak erabiltzeak baduela originaltasunetik, baina benetan dela interesatu egiten zaizkiolako tresna horiek eta bigarren aukera bat merezi dutelako. Abraham, datorren astean ikusiko dugu elkar, hemen izango zara, Tolosan egongo zara, plazer bat izan da zurekin hitz egitea. Mila esker, benetan. Eskerrik asko. Agur! Agur, chao, muchas gracias. Eskerrik asko. Tira, eta guk gure entzulei esan behar diogu, sarrerak dauzkagula, Abraham Kupeiroren kontzerturako. Hementxe izango da, Tolosan, eta sarrerak lortzeko gure Instagram kontuan, Bigarren Kafearen Instagram kontuan sartzen bazarete, topatuko duzue. Bueno, lehenengo topatuko duzue, bideo bat Abramek bidali diguna euskeraz hitz egiten, oso ondo moldatzen da, elkarrizketan ez da usartu, baina bideoan oso ondo moldatu da, eta bideo horretaz gain gure storietan ere topatuko duzue, bideoa bera eta galdera bat, ze bi sarrera dauzkagu, esan bezala bere kontzerturako, otsailaren 20an izango da kontzertua, eta parte hartzea oso erresa da, gu jarri dugu story horretan kutsatxo bat, galderen kutsatxoa, eta hor idatzi sarrera hitza, eta gero sarrera hitza idazten diguzuen guztien artean, guk zozketa egingo dugu, papertxoak idatziko ditugu zuen izenekin, eta hemen zakiteneko edo xabik, bietako norbaitek aterako du papertxoa, eta irabazlea jakingo dugu, oraindik ez, egon batzuk ditugu, baina esan bezala, bi sarrera ditugu zuekin elkar banatzeko, eta gure sareetan topa dezakezue, parte hartzeko modua. That her feet made no dent. Menina, non ti innamore.
came close beside me. This she did say. Badakizu asteazkena musikaren eguna izaten dela bigarren kafean eta Abraham Kupeiro agurtu dugu, baina musika gehiago daukagu zuekin elkarbanatzeko. Gartxotun zain letonak prestatu digu abestien gomendioen zerrenda eta horixe entzungo dugu orain. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Ongi etorri entzule doinuetatik haratago saioaren atal berri honetara. Badakizue astero hemen biltzen garela doinu berri batzuk ezagutu eta gure belarriak goxatzeko. Aste honetako lehen gomendioa Blind Pilot izeneko taldearen 3 Rounds and a Sound kantua izango da. Folk indie taldea dugu Blind Pilot, estatu batuetakoa, eta esango nuke beraien melodia oso gertukoak eta oso beroak direlako eta beti bezala barnerakoiak diren hitzak dituztelako direla ezagunak. Azken aldia dudan joerari jarraiki, gitarra akustikoak nagusi dira, perkusioa suabe xamarra eta esango nuke koro oso oinarrizko, baina bereziak. Beste behin elementu hauekin gertutasuna lortzen du Blind Pilot taldeak. Izen bereko hau da 3 Rounds and a Sound izeneko albumean aurkitu dezakezue kantu hau 2008koa da, okerrez banago, eta ona ekarri nahi izan dizuet, izan ere taldearen kantu ezagunenetarikoa, akaso, edo ezagunena bestera. Eta letrak norbait edo zerbait galtzaren inguruan hitz egiten digu, aldaketaren behar horretaz, eta denboraren igarotzea onartu behar dela ere, esaten du. Lerro artean, musikalki berezia da niretzat, esango nuke oso lasaia dela, baina oso intentsua emozionalki eta beste behin kantuak alako esperantzaz betetako melankolia edo tristura dakarrela esango nuke. Beraz, ea gustatzen zaizuen, asteko lehen gomendio hau, esan bezala Blind Piloten 3 Rounds and a Sound. Our song, they're playing our song. Can you see the light? Can you hear the hum of our song? I hope they get it right. I hope we dance tonight before we get it wrong. And the seasons will change us new, but you're the best I've known. And you know me, I could not be stuck on you if it weren't true. Just the start. It was. Now I see you. To kingdom come, you're the one I want. To see me for all the stupid shit I've done. Soaring 6 feet under. Ground
our song. This was our song. I still see the lights. I can see them. And the crisscross of what is true won't get to us. 'Cause you know me, I could not give up on you. And the fog of what is right won't cover us. 'Cause you know me, I could not give up a fight. Hortxe entzun dugu Blind Pilot taldearen 3 Rounds and a Sound kantua. Aste honetako bigarren gomendio gisa, musika instrumental pixkat ekarri nahi izan dizuet, Croak Bean taldearen August 10 hain zuzen ere. Nik talde hau kantu honekin ezagutu nuen, eta gerora asko entzun dut, zuzenean ikusi ere bai, eta oso talde berezia irutzen zait, funka, soula, rock psikodelikoa, eta batez ere munduko txoko ezberdinetako tradizioa duen musikan hasten dituztela esango nuke, eta gainera baxu oso erakargarria dutela esango nuke. Niri behintzat lehen kolpe horretan baxuak erakarri ninduen. Oso inguratzen zaituen soinua sortzen dute baxu linea horiek, eta gainera gitarrak nahiko garbiak dira, efektuz beteak esango nuke, eta instrumentu hauek alako indar narratibo bat dutela esango nuke, izan ere esan bezala ez dago hitzik. Orduan baxu eta gitarrek presentzia asko dute. Con todo el mundo izeneko albumean aurkitu dezakezue kantu hau, eta benetan Croak Bean izeneko talde hau izugarri gomendatzen dizuet, musika instrumentala, esango nuke ez dakit edozein momentutarako, baina ia edozein momentutarako aproposa eta ezoikoa. Beraz, ea gustatzen zaizuen Croak Bean taldearen August 10 kantua. Baina itxaron egingo dugu Augusten entzuteko, ze 11 dira eta azken ordua ezagutzera joan behar gara. Itxaso Leon prest daukaguia da, eta segundo bat oraintxe entzuteko moduan izango. Orain, bai, epa, ez segundo bat, itxaso? Haine. Bai, orain bai, itxaso? Egunon Goiuri, entzuten hauzue? Bai. Oso egunon entzulei ere, ezer baino lehen aipamen azkar bat, Santos Zerdan Nafarroako parlamentura iritsi da duela ordu bete inguru, Nafarroako gobernuaren obra publikoen esleipena ikertzen duen batzordean agerraldia egiteko. Horretan ari dira eta aurrerako emango dizuegu bertan gertatutakoaren berri, baina besterako kontuak ere aipatuko ditugu, izan ere Morgenster izango da Pasaia Itsas Festivalaren 4. edizioaren baitan publikoak bisitatu ahal izango duen tamaina handiko ontzietako bat. Garai batean arrantza ontzia izana eta gaur egun belaontzi bergantin bihurtua Pasaiako badian izango da maiatzaren 14tik 17. 2 urtean behin egiten den Euskal Kostaldeko itsas eta kultura ekitaldi garrantzitsuena da Pasaia Itsas Festivala, mundu osoko egurrezko ontzi tradizionalak biltzen ditu itsas ondareari, kulturari eta tokiko gastronomiari balioa emanez. Edizio honetan parte hartuko duten ontzi guztien artean Herbereetako Morgenster handiena izango da. 48 metroko luzera du, 6 metroko zabalera eta bere bi mastak 29
9 metroko altueraraino altxatzen dira. Eta nazioartean ere kontatuko dugu gutxienez 10 pertsona hil direla Kanadako eskola batean izandako tiroketa batean. Ustezko erasotzailea hildakoen artean dago. Kolumbia Britainiarreko agintariek adierazi dutenez, 25 pertsona inguru hartatu dituzte bertako osasun zentroan eta beste 2 ospitalera eraman dituzte zauri oso larriekin. Tiroketa Kolumbia Britainiarreko Tumbler Ridge udalerrian gertatu da astearte gauean, tokiko agintariek baieztatu dutenez. 10 hildakoetatik poliziak 6 gorpuak eskola barruan aurkitu ditu, beste 2 ondoko etxebizitza batean eta beste bat ospitalera bidean zendu da. Ken Floyd, tokiko polizia buruak ustezko erasotzailea hildakoen artean dagoela baieztatu du. The shooter was not included in that 9, it is 10 total. Hildako ez gain erasoak zauritu ugari utzi ditu, 2 pertsona larriki zauritu eta eraman behar izan dituzte ospitalera, eta beste 25 lagun herriko osasun zentroan hartatu dituzte. 10 hildakorekin astearte honetako tiroketa Kanadaren historiako sarraski handienetakoa da. Poliziak jada ikerketa abian jarri du gertatutakoa argitzeko. Besterik gabe jarraituko dugu gaurko eguneko albisteen berri ematen, baina 12 aurrera izango da hori. Eskerrik asko Itxaso, gu aurrera goaz, ze esan bezala Gartxotun zein erdizka utzi dugu bere gomendioekin eta gehiago entzun nahi ditugu segituan. Naiz irratia entzuten ari zara. Bilbo aldea, 92.2. Gasteiz eta Arabako lautada, 91.5. Donostialdea, 93.8. Gernika, 96.7. Leitza, 95.1. Bortziriak, 103.1. Urola, 91.8. Goierri, 102.2. Legazpi, 94.6. Naiz irratia. Different now, every step is like a mile. All the lights seem to flash and pass you by. So, how's it gonna be when it all comes down? Cycling trivialities, but don't know which way to turn. Every trifle becoming dangerous. All this time you were chasing dreams without knowing what you wanted them to mean. So, how's it gonna be when it all comes down to cycling trivialities? So, how's it gonna be when it all comes down to cycling trivialities? Who cares if 100 years from now all your small steps, all your shitty clouds? Who cares if 100 years from now we'll remember all the players, we'll remember all the clowns. So, how's it gonna be when it all comes down to cycling trivialities? So,
this is thrilling me. When it all comes down to cycling trivialities, cycling trivialities, cycling trivialities. Cycling trivialities. Cycling trivialities. Cycling trivialities. Cycling trivialities. Cycling trivialities. Hortzentzun dugu Jose Gonzalezen Cycling Trivialities kantua. Aste honi amaiera emateko nire ikasleek egindako gomendio bat ekarri nahi izan dizuet. Ez nekien, baina dirudienez TikToken estanda egin duen kantua da hau, eta gazteak gaur egun hala kontsumitzen dute musika, baina sorpresa ederra izan zen. Beraien gomendioak ez zaizkit beti asko gustatzen, baina hau benetan erakargarria egin zitzaidan, eta horregatik ekarri nahi izan dizuet ona. Dijo izeneko proiektuaren End of the Beginning kantuaz ari naiz, eta Joe Kiri aktore eta musikari estatu batuarraren proiektua da Dijo hau. Eta telebistan lan egin du eta dirudienez tipo ezaguna da. Asko gustatu zait kantu hau, izan ere synth pop ukituak aurkitu dizkiot, baina soinu nostalgiko edo 80. hamarkadari keinua egiten dion soinua ere iruditu zait. Akaso oker nabil edo erratuta nabil, baina izugarri erakarri nau kantuak, oso laburra da eta
oso berezia zentzu guztietan. Batez ere, melodian, arakatuz 2022an kaleratu zuen Decide diskoan aurkitu daiteken kantua dela ikusi dut, eta esan bezala, oso famosoa omen da, beraz, ni bezala orain arte entzun ez baduzue, gaurkoan hemen aukera. Aproposa iruditu zait, aste honetako gomendioetan azkena izatea, asteari agur esateko, eta zuei besarkada handi bat bidaltzeko. Entzule, hurrengo astean entzungo dugu elkar. Hementxe duzue, Dilloren End of the Beginning. Just one more tear to cry, one teardrop from my eye. You better save it for the middle of the night, when things aren't black and white. And to troubadour, remember 24. And when I'm back in Chicago, I feel it. Another version of me, I was in it. I wave goodbye to the end of beginning. The song has started now, and you're just finding out. Now isn't that a laugh? A major sacrifice, but clueless at the time. To Caroline, just trust me, you'll be fine. And when I'm back in Chicago, I feel it. Another version of me, I was in it. I wave goodbye to the end of beginning. In Chicago, I feel it. Another version of me, I was in it. Oh, I wave goodbye to the end of beginning. Gizonezkoa zara, seme-alaba bat edo gehiago duzu eta 2021ko otsaiaren 4 ondoren jubilatu zara? Adi, zeren Europako Justizia Auzitegiaren azken epaiaren arabera, zure hileko pentsioa 35 euro igo daiteke seme-alaba bakoitzeko. Jarri harremanetan Ema abokatuakekin. Tolosan 611 411 868. Gaur egun, sare sozialen bitartez, gure eskura dugu bila gabiltzan hori. Naiz irratian ere, aukera hori eskaintzen dizugu. Jarrai gaitzazu Facebook, Twitter eta podcast plataformetan. Musika, kultura, kirolak, informazioa eta askoz ere gehiago topa dezakezu gureetan. Jarraitu gure Twitterreko kontua eta sakatu Facebookeko orrialdean agertzen zaizun atsegin dut botoia. Naiz irratia, sare sozialetan. Ez dut inoiz lorerik, baina osabaian lurra izan dut batzutan. Ez aitzik ez duenik, amets handiaren gezurra,
mingainaren puntan. Denbora joan zaigu, iraganaren arrisku bidei begira. Lorratzak horren malgu, arearen dantzakide gaizto joan egin dira. Areak harriak area. Gure entzuleek badakite azken asteetan aritu garela, zozketa bat egiten, zozketa bat iragartzen, Saharari kantari kontzerturako sarrerak genituela, eta atzo bukatu zen gure zozketa, atzo egin genuen zozketa dakizuen bezala, eta Txitxuk irabazi zuen. Ezakit Txitxu zure izena zein den, benetan, baina, Txitxuk irabazi zuen, gure sareetan ikusiko zenuten, baina kontatu nahi zuen beste zozketa bat daukagula martxan, eta hori ere egin behar dugula, eta gure sareetan daukazuela parte hartzeko modua. Non bizitzaren alde hartzen diren irutekikara topa bazahara haizearrien kontrarea ezalda iraganaren dantzalik Esan bezala Abraham Kupeiro Euskal Herrira etorriko da eta Tolosan emango duen kontzerturako 2 sarrera dauzkagu kontzertu otsailaren 20an izango da arratsaldean, arratsaldean 8:30 eta 2 sarrera dauzkagu zuekin elkarrabanatzeko. Beraz, sartu gure Instagram kontuan eta bertan topatuko duzue story bat eta story horretan sarrera idazten baduzue, sarrera idazten duzuen guztien artean zozkatuko dugu, sarrera. Bueno, eta hemen txatean, Txitxu naiz, miren da nire benetako izena, miren, poste naiz, inbokatu zaitugu, eskerrik asko abixatzegatik, beraz, horixe, Saharari kantari kontzerturako, makro kontzerturako ea zenbat musikari egongo ote diren, makro kontzertu horretarako 2 sarrerak jabea badute, beraz, zozketa honetan ez bazaizu zer egokitu, sentitzen dut, baina esan bezala, Abraham Kupeiroren kontzertua hortxe daukazu parte hartzeko, beraz, entzule, ez daukazu aitzakiarik. Guk aurrera jarraitu behar dugu, baina esan bezala sartu gure sare sozialetan, eta bertan topatuko duzu parte hartzeko modua. Ez dara konturatzen, iaia, noiz datorren aldaketa, bateria batetik, organiko gotik, elektronikora pasatzen dira. Eguerditan irekitzen dugu musikariako mikrofonoa. Euskal musika eszenaren berritasunak ardatz. Kaixo, Fermin. Opa, kaixo. Aritzartola, Gabon. Kaixo, Gabon. Bide Hernando Muñoz, Inigo Etxarresistiaga. Gabon. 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 Aurkezpen berezirik ez du behar, baina aurkeztuko dugu Ruper Ordorika. Hemen daukagu gurekin. Gabon, Ruper, zer moduz? Ondo, eskerrik asko. Josuna Arrakistain, eguerdion. Kaixo, eguerdion. Zer moduz zaude? Osondo? Bai. Egualdi honekin, eta kantu berri xateratzen, eta... Bai, ez da. Bai, zera ondo. Anari Alberdi Santesteban, Azkoitiarra, eta hemen daukaguna. Kaixo, Anari, zer moduz? Kaixo, ondo. Eta gauero, 10:00 aurrera, musikarien lanei behar duten tartea eskaintzen diegu. Musikaria, egunero, eguerdiko 12 eta 4 eta gaueko 10:00. Naiz irratia. Eta guk ere musika gehiago dugu, zuentzat ze prest ditugu hementxe miruatarrak, miruenea aurkezteko, eta aizue, gu prest balin bagaude, espero dugu zuek ere prest egotea. Bagoaz miruarekin. Geldirik arnasa moztuta, eta zenbat aurrez aurre, denok nahi dugu zerbait baina,
Mateko presaude. Iragana urrun eta etorkizuna lauso. Miruari tokatu zaiona, bien artean eraikitako zubi bat. Baina lorategi bat ezin da landatu oroitzapenetan, urtaroak baino azkarrago aldatzen direlako auzoak. Eta beraz, jaio ginen mundu ezaguna, jada ez delako existitzen. Nere azalean arrotz, bihotz eskuan birikak Ez ditugu, anaitik anaira pasatako artilezko jartxea jazten, eta geroz eta taberna gutxiagotan dago salda. Baina maite dut inoiz izango ez diren gauzak oroitzea. Atzean uztea, heriotza txiki bat delako. Belaunaldi baten erretratua egin dute Malentxok, Maitanek eta Matxinek miruenean, identitatea eraikitzen ari den norbaiten etxea, mugen, aldaketen, galeraren eta kontraesanen artean dantzan. 11 abesti eta 11 galdera. Zenbat emateko prest gaude? Zertaz egongo naizarro? Nola du gaueko ilunak bere ganatzen adore falta guztia? Zenbat pixatzen du bihotz batek? Eta zerek gidatuko ote du gure belaunaldia? Etxea eraikita dago. Orain, guri dagokigu bisitan joatea. Eta bisita hori egiteko gure etxera gonbidatu ditugu, Matxin, Maitan eta Malentxo, egunon eta ongi etorri iruroi. Egunon. Kaixo. Bueno, lehenik eta behin beti kontatzen ditugu horrelako gauzak, eta izaten da, zemako zazaigun entrevista ulotzea. Berez, jaiotzez, nortasun eta belaunaldi hau eraiki zenean gure laborategitik 300 eta 800 metrotara. Baina bizitzak zenbat buelta. Matxin urruti, zuek lanbetuta, kosta egin zaigu pixka bat. Kosta zaigu, bai, baina hemen gaude. Bagenekin lortuko genuela, eta lasai ginen, egingo dugu eta egiteko prest gaude. Bueno, hasiko gara galderetatik, ze justu bukatu zaigu gure dantza, eta joango gara aletzen disko hau, baina tira, lehenengo galderak pixkat ere balorazio egin beharko du, jabete batzuk pasa dira, disko orkestu zenutenetik, miruenea etxe bat baldin bada, zenbat aldatu da barkatu diskoa, etxe egun hartatik, pixkat etxea estrenatu zenutenetik? Pila bat aldatua. Mozka, esango nuke sortu zaizkiola toki batzutan alako arrakala batzuk, baino beste aldetik ere, ni bantxe irudikatze eta hola lorez beteta, bizitza askokin, eta dela pixkat gutzako miruenea dana, ez? Jendeakin konpartitzeko espazio bat, eta jende guztia ongi etorrian espazio bat. Geratzen zaizkizue festa hartako sagardo boteia pertsonalizatu horiek edo bukatu dira? Bukatu jala esango nuke bai. Non eta norbaitek ez duen eskuta duta etxean eta ez dira taldekidei kontatu. Eta de repente es Wallapopeen hor reventa. Madrilen igual sagardo botiaren badago ez dakiten hemen. Netzako bakar bate denudoki. Baina gonbiatun bat segure ongo, ala, dela gutxi norbaitek esan zean, bai? Horreko nirikinun zagarda oso nazian. Eukiztula hola gordeta izango balitz bezala, txampaino, hola ardo, superon bat, urte pila bat ondana hor. Eta Maitanekin dako zagarda. Bai. Bueno, are garantzitxoa, ez? Artisautza lana. Bueno, diskoa, bai Tolosa, Nazkaraten, Bilbon, Madrilen, Angelun, leku askotan grabatutakoa da. Gu hemen, irratsaio honetan ohituta gaude, musikariak etortzen direnean, beti hitz egiten digute, estudio zehatz batean grabatu dutela, estudio zehatz horretako soinua bilatzen zutela. Zuen kasuan, nola, leku askotan ibilizareten, ze uste duzu eman diola diskoari grabazioaren izaera nomada horrek bintzat? Gu beti izan gara oso nomada grabatzeko eran. Azken finen, guk ez daukagu estudio kultura, gehiago geha, bedroom kultura bi, ez? Logelan indako musika. Eta guk indeuna da, eta pixkat miruenean ekstensioa hoxe izan da, ez? Lehenengo kanta gure logela bali mazan, lehenengo EPA, bigarren LP hau, lehenengo diska oso hau, da, esango benuke, Euskal Herriko logela askoren irudi bat. Eta hortan daude, adibidez grabatu genuen, oain entzuten egena tokekon baserrin. Maioien artena grabatu genuen Angelunan ensaiatzen leku baten. Azkaraten ingeniun gabardiko kantorea, kolpatzea erretxen Tolosan, Madrilen hainbat gauza, eta hola, azkenen dena iatzen juntzan, Iruñan baten bat. Eta egia da, kanta bakoitzak zentzu da hundikin aukeratuta leku bakoitzen. Ez talarez
bueno, daukaun lekun ofizinengo dugu eta hortikan abituko. Beti pilatzen erosotasuna eta, bueno, la inspirazio puntxu bat. Goiurik sarreran, eraiki du olako ideia bat, ez, miruenea badela, etxe bat, nora, guk autogonbidapen hau egin dugun, lan hori aztertzeko. Baina esango nuke, edonoren bizitzan etxe bat ere, badela aldaketa bat, izan zurea, izan ikasketa garaiko etxe hori, amonaren etxera bizitzera joatea eta batzuk ere bada aldaketa bat. Eta diskoa ere bada, esango nuke, miruaren bidean aldaketa sakon bat. Bai, esango nuke, importantea izan da guretzat uniberso berri bat sortzea nolabait miruan ibilbide hontan aurreko miruatik bereizte zana edo ja zerbait kontzeptualagoa ez. Eta, zuzenen pixkate bai hortik publikoa gonbidatzea gure uniberso berri honta, baino bai egia diskau iten hasi baino lehen nahiko argi geneukala norabidea edo folketik ean behartzula, popetik, popizkuntzara eman behar genula horren beste urtez guk entzun deun eta maitatu deun musika hori ez, musika herrikoi hori, eta argi genuna ere bazan, kantu bakoitzak uniberso guzti hortan bere lekua behartzula eta bere identitate propioa ere bazeukala diskonez, badaude kantu oso alaietatik hasita kantu, erromeri kantu testu inguru hortatik, barrua begirako kantuk, baina denek daukate ari bat eta denak dira etxe horren parte. Eta etxe horrek edo bide horrek bai aldatu du miruan ibilbidea, zalantzarik gabe, guk diska honekin apustu oso haundi bat ingenun, 3 urte pasaitu diska hau idazten eta argi geneukan momentua zala gure indarrak eta gure nahiak honen meseetan jartzeko eta gerora ere nabaritu deu diskatera danetik publikoarekiko gertutasun hori eta kantuekiko konexioi existituala eta existitzen jarraitzeula eta guretzako zoragarria da. Zeona, esango zenukete hasieran egon zela diskoa pixkat ulertzea kosta ditzaion jendea eta prozesu honetan, denbora honetan gehiago ulertu duena, pixkat miruenea etxego sentieitu duen jendea? Nik ez dakit esango nukeen ulertu eta ez ulertu terminotan, ez? Egia diskoak ertz asko dauzkala eta musika estilo asko ikutu ditula eta badaola jende bat konektatu duna gehiago ertz batzukin eta besteekin gutxigo, ez? Hombre, nik esperoet eta gustatzen zait pentsatzea badaola jendea hasiera baten sartu zana mirueneara salda badago batekin eta bukatu una entzuten gauerdiko kantorea, gustatuko litzaiake hori pentsatzea, ez? Baina, ere kontrakoa ere polita da, ez? Osea, jende ezberdinantzat ere gauza ezberdinak egotea diskan baitan eta zu konektatu alizatea zati batekin, igual unibertso guztira suskribitu behar izan gabe, ez dakit. Zeruan ez da argirik izaradia. Gauerdiko kantorea aipatu duzu eta hause ari gara entzuten, hemen Maio Jenart, hemen Juancho Zeberio Etxetxipia, bidelagun, baina diskonek bidelagun asko izan ditu, eta ez dakit, gainera, erantzun batek edo besteak biek berdin balio diateen, naiz erantzun baten bilari, baina zer izan den gehiago, zerbait bilatu nahi eta bidelagun horiek topatzea, edo bidelagun batzuekin lan egin nahi eta horrek eramatea kolore batzutara, akaso bietatik egon da, Makin? Biak beti daude, beti jokatzu baina gehien bat izan zen guk garbi gendun, kanta bakoitza noa eman nahi genuen edo ze emozio atean nahi genuen kanta hortatik eta gero horren arabera guk ekipo bat osatze genuen, esate genuen ez, kanta bakoitza sensazioak izan barko luke ia talde ezberdin batek proposatzen talde bat, kanta batala edo igual baude 3 kanta izan daitezkela talde bat, beste 3 beste bat orduan, jungea olako star favorito guztik jartzen zerrendan, en plan de, hemen neko genuke Vicente Martínez, hemen neko genuke ezaki zein. Eta zorionez, ia denak, ez esan dugu, batematek ez baina ez da esaten. Eta izan da privilegio bat, ze kantako nahi genuen hori, izan dugu neuneko 85.
bere klaritatez goi batzen ekian. Liliak zela. Pentsatzen, baiezko eman eta gero denak ere oso zabalik produkzio hauetara jotzeko, bueno, akaso maioien artez dugu inoiz entzun kolore hauetan, edo produkzio tekstura hauetan kantatzen, hasieratik oso barrura zegoen, edo pixka bat landu behar izan zen hori. Bueno, justo grabaketa hartan izan du nintzen, ze Malentxo eta Maitanek ezin izan zuten, baina bea arazoek gabe moldatu zen. Pentsa, beare egia da, bueno, estilo hauek arrotzak itezaizkio, ez da bere ohiko terrenoa, garbi dao, baina noski beak kantatzen pasarte hoi da oso bere estilokoa. Gero egia da bai, beak emantzula guk eman genio melodia, eta beak bere terrenoa emantzizkion bere kantaerak, ze beare egia maili dela beste garai bateko edo pentsamolde bateko kantaria, ez da kantaria oain daukagun kontzepzioi lehenengo dijoala kanta eta gero kantaria, beak dauka beste mogoa kantatzeko, ez? Beak dauka melodia, hola, zentral bat, dana abstraktoa, eta gero behan muitzen dijo hor, eta ez dizu sekula santan kantatuko melodia iguala bialdiz. Inoiz. Inkluso batzutan oso desberdin kantatuko dizu. Eta beak olako, beak gehiago dauka emozio zentral bat, eta reproduzitzeu momentun ateatzen zaiona. Eta horren arabera jokatu eta topatu genuen. Abizen batek, lurralde batek, zenbat balio du ahots batek. Zenbat balio du arnaz batek, sentimendu batek. Zenbat pisatzen du bihotz batek. Zenbat pisatzen du bihotz batek. Esan dezu oso ondo pentsatuta zeola ze herri edo hiritan grabatu abesti bakoitza, oso ondo pentsatuta zeola kolaboratzaile bakoitza zein izango zen, eta ze eskainiko zion diskoari, oso ondo pentsatuta dena, urte luzeko lana, egonda improvisaziorako tarterik? Pila bat, gehiegi gozaneako. Gehiegi? Jo, bai, momentu askotan errealitatea da, gozak aldituzula planifikatu ikaragarri pila, eta gero ez diala teatzen exactamente nahizun bezala, ezakit baina ibez gabiltzala Antzokizarreko kontzertuakin eta Gaztetale hori osgora eta bera, aldezun guztia planifikatu, baina bakizu, sorpresak egon goiala beti ez, eta pixka diskakin hola izan da, bai diskakin grabaketekin eta igual egia da, bueno, ezakite errexagoa, baina, bai, azkenen estudio batea zoaz, eta jende batekin, eta itezu inaizuna, eta, hor sorpresako margen gutxiko da, baina, ja sartuta bideoklipetara, iruditara, argazkitara, nadalakoa, bizan da, improvisazio bat, atea deula ezakit nola, oso jende honakin inguratzen, baina bestela ez genuen ateako. Nor kudeatzen du kerragoa improvisazio hori, nori sortzen dio estres gehiago improvisazio horrek? Makinei gutxina. Bueno, ni gitetena da, bakoitzak gehiena surfeatzean nahi tokatzen. Ondo? Ez da gaine improvisazioa nuke esango, da jazz. Akordek, kambio akord daude, baina gero ze jokozun, hoi momentu nitezu, eta bideoklip baten, da jazz. Zuaukazu, ideia bat, zein behazun bakizu, eta momentun, de repente, haizu, hau hemen, hau besten argia hau xego. Ez da bestik, hola da. Gaur hemen ere eukiko deu jazz pixkat, ez da? Bai, ez da, laizter lehen kantu bat eskatuko dizugu, akaso hau da momentua. Bizitza filosofia oso nahi iruditu zaite, eta metafora oso ona, jazzarena. Hemendik aurrera, irratin baita zerbait gaizkiatatzen balin bada, edo gonbidaturen bat bapaten ez balin bada saltzen, Mikel Urdangarin gertatu zitzaion bezala, izorratu intzitzaio. Mikel Urdangarin gizajoa, bin furgoneta izorratuko, eta guk berreun aldiz kontatu dugu, etzela iritsi, gero etorri zan. Bueno, bale, orduan esango dut, adibidoi ez teu jarriko, erabiliko dugu, ibilbiditarrak 2 ordu berandu iritsi zianen, elurtuta zegoelako Iruñatik Tolosarako bidea. Eske, asko gertatu dira, Horrelakoak gertatzen zizkigunean, esango dugu, hau da jazz. Ni piano jole ez naiz oso fina, eta izan un irakasle bat, piano jazz jode mate zitena, nota bat gaizkiten un bakoitzen esate zitena, oso tentsio interesgarria da, Hori izaten da, lenguan ez tegin norekin komentatzen genuen, baina musika pixka bat ikasi duen jendeak izaten duela joera bat. Batez ere, hau gitarristekin asko pasatzen da ere. Nota bat kagatu, gaizki sartu duzu. Pop giroan ari gara,
triada, eta hortik aurrera lau tension hartzen dira, eta nota bat gaizki, eski hau zan bemola mairua. Claro. Bai, zan bemola mairua, edo bestela izango zan sostenido amaseia. Eta nire amona gurpiakoiko balitu. Hori da, biziratu izango zan. Hori horrela da. Eta hor, badago, batez ere, jazeroak pop rockean, edo indian, edo, bueno, musika harmoniko kipizka simpleagoan edo daudenean, joera hori esateko, hau da, bai, zuna, baina, tensio emango izunik zuri. Bueno, hemen ari gara entzuten, gaur abestuko duzuen kantuetako bat, baina uste dut, Loreak Mendian bigarren kantu izango dela gaur edo lehenengoa? Zein joko duzu lehenengo, zuen nahi duzuena? Loreak Mendian joko du lehenengo. Loreak Mendian joko duzu lehenengo? Venga, dos. Aizue, nik uste dut, hau momentua dela gure set akustikora bidea egiteko zoazte, eta segituan emango izugu paso. Keep calm and bigarren kafea. Tira, badoaz gure set akustikora Matxin, Malentxo eta Maitane, Mirua Atarrak, eta segituan Loreak Mendian entzuteko moduan izango gara, gitarrak hartu azken afinazioak txokundu eta bagoaz, Bigarren kafearen elkarrizketa akustikoetan, Mirua eta Loreak Mendian nahi duzuenean. Adiosen emaitia, hause da despedidia, amoriozko pena bat, bertso berritan jarria. Kaleko mezu mendigoian, egun sentia eta iuna barra, zuain adidas ni Loreak Mendian. Zuain esorik nizauriireki bat, herri txiki infernu handi, kami horila ezin dut jantzi, nahi ezarren badut zure berri, erotu nahi zela izeak daki. Ta biok alperrik pasadegun denbora zerbaita agian. Baina zure orena, ta nere momentua ez dira berdinak, ez dira berdinak. Esaten dute benetan maitatu duzun norbaiti, beti uzten diozula leku bat bada espada, ta maite dut inoiz izango ez diren gauzak oroitzean, barruko begiekin bakarrik ikus daitezken gauzak. Zu maitaleta ni amorante, ni abeslari eta zu kantante, zuain adidas ni Loreak Mendian. Zuain esorik ni zauriireki bat, herri txiki infernu handi, kami horila ezin dut jantzi, nahi ezarren badut zure berri, erotu nahi zela izeak daki. Beti egongo da zerbait inkluso si se termina, baina tira, orain egun guztiak soka tiran, y si no tuvieras la razón también te la daría, y aunque quedarme doliera, me fijo ropa pensando en lo bien que te quedaría. ¿Y cómo te lo quitaría? Es que aquí se ha terminado todo lo que había, baina beste bizitza baten igual hasi berri. Ta biok alperrik pasadegun denbora zerbaita agian. Baina zure orena, ta nere momentua ez dira. Baina zure orena, ta nere momentua ez dira berdinak, ez dira berdinak. Hortxe gaur entzungo dugun kantuetan lehena, badatoz gure entrevista setera Matxin, Maitane eta Malentxo, eta jarraituko du aurrera, gainera jarraituko dugu, nik uste dut sarraskiari leku egiten, garai ona da ontarako, berriro ipatuko dugu, Kandi Duranga daukagula hor olatu aparrean, eta pozamaten digula, baina sarraskiara guaz. Sarraskia.
Tira, letrak aztertzeko gara iritsi zaigu eta goiurik prest dauzka zuentzako sarraski osatuko duten galderak. Epa. Bueno, diskoko lehenengo esaldia, bada, bueno, letrak irakurtzen eta entzuten aritu nahi zenean, bueno, hauxe topatu dut. Lehenengo esaldia izan dela, mugaz gaindi arago begira, eta azken esaldia dela, provintzi bakarra nahiko balitzake, 7 bat balira, ezkonduko nuke. Tardan, norbaitek pentsa dezake, eskaini diozuela diskoa Euskal Herriari, edo behintzat nazio ikuspegiari, baina hainbat elkarrizketatan entzun dizuet, etzen dutela, abesti edo disko nazionalista bat egin nahi. Eta... Hortxe, klabatin duzu. Eta... Bai, bota. Holaxe, hoxe beha da, justu galdera ikurrakin botatzean esaldi bat. Ez genuen nahi hasieratikan proposatu nahi hola erantzun bat, edo zertzan, baizik eta guk hola diska aukeratzeako, eta azkenen estilok aukeratzeako garaien, iriste hausnarketa batean, kontuatzen zen folkan ideia burun daukazuna, hau dela, konstrukzio bastante moderno bat, trikitixa ancestrala dela pentsatu hemen jende asko, baina trikitixa oen dela eundapik urte sartu zanonea, igual. Zumarragatik, Gorka Hermosaren dokumentalaren arabera, hori da teorietako bat, teoria onartu xamarra. Osea, panderoa, euskaldun xegoa da, baina esan nahi, gitarra bat, euskaldunagoa da, triki bat, baina diferentzekin gaina. Gitarrak eta estiloko gitarnak eta olako zeak, Nafarroko erresuman horrekin estilo hortako musika oso interesgarri eta garaien vanguardista itezan. Eta, guk galdera ikur horri olako importantzia ematea zan intentzio hemen. Bihotz bat kantua dan bezala, pixkat galdera horren zentroa, eta guk esan genuen, politxalitzake justu bihotz bat kantua dala, galdera hoi modu gordinen aurkezte hona izatea, zerikusirik ez daukana folk horrekin. Baizik eta galdera bere hortan. Eta, posten naiz ulertu balima da. Balantzaka jetxin itzen trenetik ernanin, antxe plantatu nitzan itabernatarin. Balantzaka jetxin itzen trenetik ernanin, antxe plantatu nitzan itabernatarin. Ai. Dantzan jarri ditugu Malentxo eta Maitan, Gure kantuekin. Bai, ondo dago, dantzarako ez dakit girina pizten du, honek. Ja, dantzagogokin gaude ala ere. Bai, ez da? Dantzagogokin bizizarete, titularra. Jarritu bat? Bai. Jaio nintzen mundu ezaguna jada ez existitzen, eta Euskadin rock and rollak ez du inoiz dirurik emanen. Hori, aipatzen duzu beste abesti batean, 1984 idatzi zuen Josu Zabalak, eta Euskadin rock and rollak ez du inoiz dirurik emanen. 40 urtetik gora pasa dira, industria asko aldatu da, ordutik, zentzu askotan, jakin nahi nuke zuentzat, zer moduz dagoen Euskal Herriko musika industria eta rock and rollak ez du dirurik ematen, baina zuek egiten duzuenak, ematen du ze moduzko harrera izan duzue programatzaien aldetik, bira aldetik, entzule aldetik. Azteko ez pixkat Euskal Herriko musikan egoeran ingurun, nire ustez bai gaude momentu pozgarri baten, ez? Azken aldin asko hitzein dan zerbait da, COVID-az geroztik egon dan nola baite koloratze hoi. Eta, egia da daukaula suerte handia, azteko gure belaunaldiko musika estilo ezberdin askotan, aidara jendea, eta gauza eta proposamen oso interesgarrik burutzen. Eta azkenen horrek ere elikatzen zaitu, ez? Hor bada nola baiteko hartu eman bat, eta nik uste oso egoera pozgarrin daola, eta aratago ere, ez? Jendea ia establezituko da ona eta diskon eukiten gonbidatuta itzulita, ezakit nahi ikaragarrizko suertea iruditzen zait, ze estena anitz eta liberen txikia daukaun Euskal Herrin, ez? Txikia esan nahi zut de bolsillo, kasi, eta denok ez dautze deura elkar, eta azkenen hor daukazu jende ikaragarri pila mirestezuna, proposamen oso interesgarrikin musika estilo ezberdin asko ikutzen, eta oso gertu daude. Eta diskon hori ikustea, eta bigutzako marabila da. Eta gero galderan bigarren zatira jotzen, ez? Egia esan, ostras, bointxe bertan nahi gara ikitzen bereziki ez, udara ontako bira eta da, gutzako kristona, daukau bointxe bertan aukera jotzeko
jo nahiko genuken tokitako askotan, ez? Eta, adibidez, ez dakit, eski guaintxe gure burun daun gauza igual, daude 3 gauza burun, pues bat eta erdi Gaztetan Lorioz, osea, eski egun guztia hortan, ez? Eta bantzoki zar baten Donostin jotzeko aukera izatea, eta ezakit, gutzako marabila bada, ez? Gero, beste aldea ere esan behar da guk, ezakit, dirua bada ono ez, baino bastante, ezakit gehan ambizioso, motibatuk, ezakit nara asko ez ikusi. Baina, daukaun sentimo bakoitza gastatitu dugu. Osea, beti da dena reinbertitu, beti nahi dugu handigo hain, eta bueno, esan nahi zutu, bai polikia da ez, ilusioi daukau, eta momentu hortan gaude hartzeko, baina, bueno, guri baingoz, euskadin rock and rollak ez digu diru asko eman. Tako zubia, hizkuntza berri da. Mugaz gaindenen bideoklipak eman zuen, danborrekin jolasean edo musika egiten hasteko, eta danborroiek pixkat geratu dira. Birak gero eta furgoneta edo ibilgailu handiagoa behar du. Duela urte terdi, zinaten horrelako trastepiarekin ibiltzen, eta diskonek berak ere sortu du bira hori eta produkzio hori komplikatzea pixka batez. Bai, zalantzi gabe, goengoaz 12 metroko furgoneta batean. Nik erekin 12 metros eskala eta aurre consist, hay una furgoneta aparcada aquí fuera, hay que moverla, Jimmy zen. Eta ni, no sé de quién será, esan nire baitan, o sea, no sé de quién será, eta, ama, kurea da. Bai, felicidadea, Erraldea, eta autobus bat baino lehen daun aurreko tamaina. Bai, eta goaz, Manukin zuzenekota, perkusio pila batekin, eta asmoa da oain jira berrin, bi musikari gehitzea talden. Orduan bai, estenatukin miruaz izanetik oain dan horretara, sekulako aldaketa da, hola. Sekulakoa ez daukaz zirikusik. Barka diezadatela entzuleok, zenik sarraskia eten dut beste galdera batekin, oiuri, jarraitu sarraskiarekin. Baina momentuara iruditu zaiteta. Bai, izan dago ere. Ez, aipatu nahi nuen, ambizio handikoak zaretela esan dezula, jasotako dirua erabiltzen duzuela, gauza berriak egiteko, eta abesti batean ere aipatzen duzu, ambizioa ez da ateratzen merke izan du zuentzat, edo ze kostu izan du hobesan da zuentzat ambizioak. Izan daiteke kostua, izan daiteke denbora aldetik, izan daiteke harremanen aldetik, edo... Hombre, kostua batzutan, ikustezu zure bizitza normala, eta beste batzutan sentitzezu zaudela zurrumbillo baten barron. Eta gauzak igual kanpotikan iruditu dakizkeokena norbaite normal xegok, barrutik handa, gauza sufrituna munduko eta denetik hasita, kontzertuk ematetik, ez? De repente, jende guztia parrandan eta zu kontzertuk ematen larun batero eta asten zehar lanen, eta aste burutan ebai lanen, da, politxa da, baina sakrifizioa handia eskatzeo, diru aldetik zuk estezen zu pentsa, lehenengo soldata ofiziala kobratu dugu oain, gabonetan. Imaginatu, eta 4 urte goaz, eta esan genuen, udarako frakzio bat behintzat kobratengo du, frakzio bat, Beste guztia, jonda erostea argi, estenografia, lona, mila gauza. Eta azkenen, depende zen aizunin, rock talde bat balimokazu gitarra bajo bateria, azkenen horrekin defendatzea okazu. Guk egia nola musika, jotzen bakigu, baina gustatzea gure bai, jake ez gehan hain kriston musikarik igual beste batzuk bezala, beste modu batea betetza eszenarioa eta ikuskizuna pixkat eman alizatea. Bentsat, ikusta etorrean hoi, esateko etxea juteko, zehoze txundituta ez, eta komprometzua esatezu, kristona. Vulnerabilidade egoera baten jartzea, bai eszenarion, eta eszenariotik berare bai, eozein gauza, dependeze egoeratan, azkenen lupakin zaude, eta, oain jendeak atentzio gehiago jartzigula gugan, batzutan ondia momentu ez dezula jotio. Osea, dana ondo egiten saiatu, eta alare honi etzai ondo iruditu beste jolata. Ez da gukiola katastrofikoa izan den ezer, baina egia olako gauza txiki horiek azkenen sufriara zite izuela. Irakurtzen dituzue? Kritikak edo horrelako mezuak? Aiatu iteia. Aiatu iten dira. Asko dia itzeiten eta, beste gabe, baina eta ere ez da garrantzi hori egiman behar. Oso ikok ez dira, esango nuke. Oso noizen behin, baina eldia egon milioi bat komentario hon, eta txar bat da, eta horreatzea. Bai. Azkenen espuesto zaude horta, orduan,
baita, osea, ezin dezu pentsatu, pues, jendeak ikustea nahi bazu, pues, jendeak ere itzin ningo, pues, bueno. Pixka bat lanarekin doan zerbait, ez? Bai, izaten da. Eta azkeneko galdera, letrei dagokienez. Simbologia, ugari topatu ditut ez, lehen aipatzen genuen artilla, izkora, larreak, baratzak, loreak, gerrahotsak, lehenago dago unibertsio bisuala, edo lehenago letrak eta letretatik ere ikitzen da unibertsio bisual hori, edo lehenengo egiten duzu horrelako iruditegi bisual bat edo imaginario unibertsio bat eta gero hortik ateratzen dira bestietako letrak. Biak, ez? Bai esango nuke diska hontan bereziki saiatu gehala letretan atentzioa eta letrak oroar fintzen, asko fintzen, ez? Eta zehatzera juten. Baina nola ez, beti, miruak bai euki uniberso bat ere bisuala, oso bisuala eraikita eta diska honen hasieran uniberso hori ere sortu genuen. Eta esango nuke biak eskutik jundiala. Bai, bada simbologia bat, zakit, puroa, autentikoa esan dezuna artillana, ez, pizkat ere belaunaldi hoien eta gu jasotako eta maite deun horren omenaldi txiki bat ere badalako diska hau, ez da, eta, horrek eramate geintun, artillera, elarrera, hoi izan da pizkat eskutik jundiala esango nuke, bai. Bueno, eguerdiko mobietara iristen ari gara, eta oraindik bigarren kantu bat eskatu behar dizugu, baina agurtu aurretik, aipatu duzue lehen, Antzoki Zaharra, Donostia, Martxoa, Bilbora maiatzean, bira martxan jartzeko lehenengo pausoak Antzokietan egitera daki duzue. Entzatzen dut, udarak gero Antzokietatik kanpo kokatuko zaituztela, baina momentuz, begiz jota zaleak beharko lituzken bi itzordu horiek, Donostia eta Bilbo, Antzoki Zaharra eta Kafe Antzokia. Eta Kafe Antzokian izango dira, badakit sorpresatxoak egongo direla, denak ezin direla kontatu, baina zertxo bai aurreratu daiteke, kontatuko diogu zerbait entzulei. Bueno, Zebata bueltan da, Donostiako data hilabete faltan gara. Bai. Eskax. Bi kontzertu hauek, azkenen guk aurreko udaran jira hasi genuen, baina bai dia bi kontzertu hauek nolabait, konbidatu egongo ian kontzertu bat, guretzako oso kontzertu berezi, pixka koska bat gora ingo dulako, eta intentzioa da, miruenea alik eta autentikona ikustea zuzenen. Orduan, izango ia oso kontzertu politiak eta berezik bi hauek behitzen. Sorpresa asko, baina zin zen. Unin behar ikusteko. Joan egin behar ikustera, martxoaren 7. Martxoaren 6. 6 barkatu, eta maiatzaren 7. Hor nahaztu naiz. Donostiako data bueltan den horretan, sarrerak dagoeneko salgai, bai baterako eta bai besterako. Beraz, bi kontzertu horietan, nolabait, bira horren lehenengo pausoak emango dituzue, eta gerora etorreko dira bestelakoak. Irukote, plazer bat gaur zuek gurean izatea, agurtu egin bartzaituztegu, baina bigarren kantu bat ere eskaini behar diguzue, beraz, esai guzu ez joko duzuen. Bain kolpatzea ardena izkora joko dugu. Mila esker berriro, eta entzuleok guk agurtu egingo zaituztegu, baina oraindik hurrengo minutuetan kolpatzea ardena izkora entzuteko aukera izango duzu. Entzuleok badoaz miruatarrak gure set akustikora, segituan entzuteko moduan izango duzu, kolpatze ardena izkora, hau ere formato akustiko goxo eta berezian, eta guk agur esango dizuegu, baina bihar goizeko 10:00 hementxe izango gaituzue, eta tira, besterik gabe, prest dauzkagula miruatarrak eta nahi duzuenean. Prest gaude, eta, gero. Eta hori pasa zenetik, ez da ezer berdina izan Gabonetan. Maiak laburtu egin dira, itxaropena, itzarriskutsua bihurtzen da. Urteak pasala, ez da iragandiz tiratxu bat baino, oza arriskutsua gorik, ez da goroldiozko beroki bat, baino jantzi astuna gorik. Bizi behar duenarentzat,
bainatzean uztea. Eriotza txiki bat delako, beldur ematen du, beldur ematen du. Kolpatzear den naizkoraren heldulekuak, zuaitz izan zen garaia, oroitzen duen bezala, gehien maite den horrek egiten du min gehien. Urtaroak baino azkarrago aldatzen dira auzoak, gorputza ohitu baino lehenago gehienetan, batzuk eraiki eta besteak bota. Natalik esan zuen bizitzan dena aldatzen dela, euriak harriak denborarekin tolesten dituen bezala. Zelaiak bilakatuz pareta, bainatzean uztea. Eriotza txiki bat delako, beldur ematen du, beldur ematen du. Kolpatzear den naizkoraren heldulekua, zuaitz izan zen garaia, oroitzen duen bezala, gehien maite den horrek egiten du min gehien. Keep calm and bigarren kafea.